baina beren barruan bi munduak zeuden bizi-bizirik. Horrexegatik, konserba lantegiko ordezkari sindikala izanagatik, izeba bera arduratzen zen Gabonetan jaiotza jartzeaz. Antiguako ermitara ere berak eramaten gintuen oinez, eta bertan kontatzen zigun ermita barruko irudi bat, Nazarenoa, miragarria zela. Nazarenoaren irudia beirazko vitrina batean dago Antiguako Elizako koruaren azpian. Vitrinan eskuarekin musu emanezkero burua argitzen dela esaten zigun izebak. Eta horrela, azterketaren bat nuenean, bertara eramaten ninduen eskuarekin musu ematera, naiz eta ni neu bataiaturik ez egon. Eta halaxe jarraitu nion ohiturari institutuan eta baita unibertsitatean ere, azterketekin itota banen bilen. Ez dakit izebak benetan sinisten zuen Nazarenoaren ahalmen miragarri haietan. Ez dakidan bezala, egiatan esaten duen, aitaren eraztuna lebatz baten sabelean aurkitu zuela. Seguruena ez, baina berdin zait. Kontuok berak dira garrantzitsuenak, egia ala gezurra izan.